Tor, iraitzen aurretik beste gonbidatua daukadalako mailan, Jon Gomez garai, ze moduz atxaldeon? Arratzaldeon, ondo ilaski. Animatu bat zara. Zerbaitik? Gauzasko egiten dituzu, eta bestak beste izan EITB jaiko arimetako bat izango zara, aurkezle lanetan behintzet, bai. Eta gustora, ilaski. Etxeko txikienekin, etxeko gazteenekin, horren beste maite dutenak eskainiko dituzuen edukiak gainera? Bai, egitarau oso zabala dugu larun baterako, Donostin, hor belodromoan eta inguruan, eta nik uste dut familia guztientzako jaia izango dela gainera, eta izan EITB jaia baldin bada, gura duguna da, hoxe ez, etxeko txikiak eta ezain txikiak ere, EITB-ren parte izatea. Eta egun batez bada ere, behintzat telebista eta talde guztionen parte izatea. Etxeko txikiak, ezain txikiak, etxeko txikiek gainera, beste pertsona batzuk erakartzen dituzte, bai, honelako jaiak egiten, geu begondako ekara orain urte asko, eta badakigu zer den hartu emon hori, ez da, azkenien telebistatik ikusten dana, bertatik bertara jasotzen dute, bertara hurbiltzen diren guztiek, eta hori garrantzitsua da, gertutasun hori, lortzeko bide horretan. Bai, azkenean nik uste dut, Euskaldunok gure produktu eta eredu eta erreferenteak sortu behar ditugula, ezta? Nik uste dut hor EITB taldea pieza klabe bat dela, hor eredu berriak sortzen, eredu berriak euskaldunak eta baloretan oinarrituta egongo direnak, eta horretxek ikusteko eta askorentzat, badakizu ez, gaur egun fan garaian ere bizigaren honetan, uste dugu aukera polita dela denentzako, eurentzat eredu diren erreferente horiek bertatik bertera ikusteko eta ez ikusi bakarrik, ikusi eta eurekin hitz egin, eurekin ibil, eurekin dantzan, kantatu eta eure parte izan, ez da? Azken aldian, gainera, egindako telebista saioak izan dira, hori ez da jakiten inoiz, baina izan dira arrakastatxoak eta izan dira iritsi diren produktu telebiziboak, azkenien horren atzien pertsonak daudela, eta guazten datorkit burura esate baterako. Zelan zoratzen dan mundu dana, zelan zoratzen dien gaztienak eta zain gaztienak guazteneko neskamutilekin esate baterako. Bai, dudabarik azken urteatan, beti ez da, guk zuk esan duzu ez da, gu ere izan gara horren parte, nik gogoan dut ez dakit euskaraokea garaia izango zen, zu aurkezle, beti mu garaia edo, eta nik parte hartzen, tira. Eta horrelakoak belaunaldi, pasatzen doaz, eta beti gure oroimenean, ez dakit, toke kutxun bategaz gordetzen dira, ez da? Eta gaur egun hori ere bizi dugu, eta askok goazen, eta iruzpalau, eta ene kantak, eta horrelakoa jarraitzen dituzte, ez da? Eta orduan, guk eurei ere sordiegu, gaur egun EITB zerbait baldin bada, eta ikusleak baditu goizero hortxe izan marrazki bizudenak ikusten, edo izan gure saioak jarraitzen dituztenak, eurei ere esker badela, ez da? Eta orduan, larun batean aukera polita izango da, hoxe ez, ene kantekin hasi, gaur egun YouTubeen kantu pila bat dituztenak, eta kristona arrakasta dutenak. Sekulako kalitatearekin, eta oraintxe bertan egitaragoan sartuko gara, iruditzen zaidalako egitaragoa ikusita merezi duela geupe tarte txiki bat eskaintzea gaur izan EITB jai honi. Telebista bat gara, baina ez gara edozein telebista, gertukuen dagoen telebista da, eta hori erakutsi beharko da. Gertuen dagoen telebista horretan egindan egitaragoa ikaragarria, jende hurbiltzeko eta jendako sondo pasatzeko. Ilaski, ikaragarria kalitate aldetik eta kopuru aldetik. Egin kontu, 12 ordu baino gehiago eskainiko ditugu. Larun bat honetan Donostian izan EITB jaian. Eguerdiko 12etan hasi, arratzaldeko 6 arte. Goazen partez parte. 3 ataletan banatuko dugulako jaia bera. Donostian, belodromoan eta Atanot pilotalekuan. Hoixe bera. Lehenengo eguerdiko 12etan hasiko gara, esan bezala, larun bat honetan 3 jaiarekin. 12etatik 6 bitartean, belodromoan, barruan, hortxe izango dira ekitaldi mordoa. 3 jaia txikienentzat? Txikienentzat. Eta joango gara adinean gorantza, orduek aurrera ginala. Orduan, lehenengo 3 jaiarekin hasiko gara, 12:30etan ene kantak. YouTubeko eta etxeko txikienek ezagutzen dituzten kantuak kantatuko ditugu eta ikusiko ditugu. Horrexek 12:30etan jarraian etorriko dira 3 txulokoak, Isabel, Laura eta Bitxor nork ez ditu ezagutzen, ezta? Zer gehiago gero, antzerki bateri izango du eguerdian, Alibaba eta 40 lapurrak. Ze ona! Sota anartza atzo egon zan hemen, anartza zuazua, bai, esaterako. Bera zuzendari lanetan. Bitu. Bera izango du eta bere ekipo izango dugu, ordu 12:30etan. Eta ostean, etorriko dira, iruzpalau, hortxe, lagun jator kuadrillatxo hori,
musika talde bat sortzeko nahian dabiltzenak, ba eurek izango dira, ez dakigu behingoz taldea sortu duten, baina horrek izango dira, larunbat honetan ere, Irujaian kontzertutxo eskaintzen. Ba, esan dugu, hasiko gara hasieran motorrak berotzen etxeko gaztienekin, hortxe aurkezle lanetan, gidari lanetan egongo zara, animatzen zara zeu berez, Jon, edozetara. Baina horrelako jaiek badute gauza berezi dape bai. Asko maite gaituztelako etxeko umetxuek eta urtetzen dugunien maitasun hori emoten dalako be bai. Zeu gustora suposatzen dut. Bai, nik uste dut etxeko txikiek zerbait badute hori da, ezta? Azkenean... Publiko oso da, Bai. Onerako eta txarrerako. Bai, oso zintzoa da. Hau luzie da, edo hau ez, edo guk oso gustoro egin dugu lan, umiekin, gero, eta gustatzen zaiena zenbat eskertzen duten. Bai, oso eskerroneko publikoa, etxeko txikiak oso eskerronekoak dira, oso maitagarriak dira, euren miresmena atoan erakusten duten horiek dira, egia da zintzoak dira, baina tira hori ere ontzat hartu behar dugu, eta gauza positibo moduan. Nik uste dut, bainotzut, Ilaski, nik uste dut zapatukoa, larunbateko hau, egundoko izango da. Etxien, bestak beste nekantak abenduan eta ibiliko dira aretoetan eurekin berba egiteko tarte hartuko dugu, proposamen ikaragarri ederra dakartelako, baina Donostin ikusteko aukera zapatu honetan, larunbat honetan 12:30 esan dugu Irutxulo, antzerkia, umien antzerkiz jaliba bat 40 lapurrak, Iruzpalau, eta gero, aipatu dugun guazen be bai, badator. Eta guazenek gainera, plater bikoitza ekarriko dugu larun batean izan daite bejaira. Arratzaldeko 5:00 Belodromoan eta Irujaiaren barruan, guazenek amaituko du egitaraba, Irujaiaren egitaraba, eta hortxe ikuskizun, kontzertu bat eskainiko digute, zuzenean. Hori arratzaldeko 5:00, baina arratzaldeko 5:00-tatik 6:00-tara. Gero 6:00-tan amaitu, eta dena joango gara Atano pilotarekura. Badakizu, Donostin Belodromoaren ondoan dagoen pilotaleku ezagunera joango gara, eta hortxe goazenen denboraldi berrian aurre estreinaldia ikusiko dute sarrera dutenek. Ilaski, ordu betean sarrera guztiak agoratu ziren. Beraz, sarrera dutenek, Erne eta Joan. Zer dauka goazenek? Ez dakit. Bueno, nik badakit. Musika dauka, musika berreskuratzen du, historia ederrak ditu. Gaztetasuna, freskotasuna. Bai, oso zahar egiten honek danak, baina bai. La abuela cebolleta moten bai, oso zahar egiten honek danak, baina bai. Badauka guazenek zeozer ikaragarria da, geuk ere jasotzen dugu, inguruen Bilbon eta gu lanien gauzenin eta gure inguruen lanien dauzenin da zenbat egiten dien, bai. Bueno, eta hori izango da esklusibetariko bat. Erne, goazenen aurre estreinaldia sarrera duten entzat. Arratzaldeko 7:00 izango da, larun batean bertan, Atano pilotalekoan, baina horretaz gain, beste esklusiba batzuk ere izango ditugu larun batean, Adi Belarri, Irutxulok eta Iruzpalau taldeek kantu berriak estreinatuko dituzketelako jendaurrean, lehenbizikoz joko dituztelako, egunean bertan Belodromoan, izan EITB Jaian. Beraz, 3 esklusiba, Irutxulorena, Iruzpalaurena, goazenen aurre estreinaldia, mundu mailan esklusiba izango delako, eta maitzeko zer, Ilaski, hor agian gure buruak hobeteko izan dugu? Kriston musika naiz, nebeltzaizeo dodo sound, hori bai. Bai, hori bai, venga bai. Horrein abuelo zebolletaz gara sentitzen. Hor jabazte, gaude. Bueno, hortxe bai, orduantxe, behin Irujaia eta goazenen aurre estreinaldia ikusita. Egitara hona da, Gauza hona saltzen gabiltze, Nik uste, bai. Eta gainera goazenen ostean, aurre estreinaldiaren ostean, eurek izango dira, aktore gehienak izango dira bertan aurre estreinaldia aurkezten, baina gero, ostean, eurekin fotokolean ibiltzeko eta izarrak, goi mailako izarrak izango bagina bezala, eurekin argazkiak atera eta eurekin berba egiteko aukera izango dugu, eta nik uste dut aukera paregabea dela. Eta orduan bai, orduan Belodromora bueltatuko gara, itzuliko gara larun batean, izan EITB Jaia amaitzeko gaztearen eskutik. Eta orduan 9:00-tatik aurrera, Iseo izango dugu, eta Esne Beltzaren kontzertuak izango ditugu. Kontzertu zoragarri. Eta hori gutxi balitz. Tarteak eta eszenario aldaketak eta bakizu zuzenekoetan egiten diran kontu hauek arinago egiteko, tartean Gazteako Oianbega eta Txurru DJak elkarrekin izango ditugu, hortxe Belodromoak poses eta kolorez estanda egin desan. Bai, izan EITB Jaia datorren larun batean Donostian, egun bat hartu nahi duelako, EITB bai, gazte eta umientzat edukiak sortzen ibiltzen den kateak, gertutasun hori eskaini, kalean eskaini eta ikusi pertsonak dauzela honen atzien, eta zuek, batez be, bestaldien zauzenak, parte zaretela, eta
zeure parte zaretela be bai, hemen danok elikatzen gara, ezta? Duda barik. Eta ez da bakarrik ikusteko egitarau bat egongo. Ez dugu aipatu, baina ekintza pila bat egongo dira, tailer pila bat izan euskararen inguruko tailer bat, ingurumenarekin lotutako tailer bat, sukaldaritza tailer bat, etxeko txikiek ere pintxo, hortxe pintxoak egiten ikas dezaten. EITB Studio izango da, zure burua Iñaski Serrano bezala sentitu nahi bauzu, esaterako. Edo guazeneko aktore izan nahi bauzu, hortxe ikasiko dute gure etxeko txikiek, programa bat edo zergaitik ez guazen bera, nola egiten den? Ba, ikas dezatela eta gero nagusitzetik genien, etor daitezela. Releboa behar du eta Iñaski Serrano. Ikaragarri ederra dalako, lan hau eta danantzatatiek zabaldute dauzelako. Besan dugu 12 orduko jaia, familia guztiaren zate proposamena, izan EITB jaia, larumatean, Donostian eskerrik asko Jon hurbiltzearren eta salpen guztiak emotiarren. Eskerrik asko zuei. Ondo pasa. Eta larumaten arte. Gero arte.